historia realista dela, izen burutik uste antzematen dela, Katxi beti enredatzen. Eta, bueno, ez dakit, pentsatzen hasi nintzen lehenko ze asmokin hasi nintzen liburu hau idazten, da nik uste, bueno, ni txikitan ez nintzen oso enredatzaile izan, ez da oso bihurria ere, banuen gogoa holako personaje baten azalean sartu eta holako historiak bizi izateko. Egia esan asko galdetu behar izan dut eta begiratu ere bai, nik nire esperientzia ez dukan holako kontakizunik, eta, bueno, hanen eta hemen galdetuz, Katxi hori zurra eragitzen saiatu naiz, ezta? Eta, bueno, Katxi familia xume bateko alaba da, esan daiteke da, herri edo hiri handi bateko aldirietan bizi dana. Bizkiak eduki ditu, anai arreba bizkiak, eta, bueno, bere etxean esan daiteke arrazoi diferentegatik krisi garaia ere badara, ezta? 3 ume, familia xume bat, aitak lan arazoak ditu, amak hemen da hasi behar du lanean, danari eutxi ezin da, eta, bueno, hor ikusten da Katxi zein dan eta nola jarduten dan bere etxean, ez? Katxi da neska ausarta, kementsua, oso buru gogorra, oso bihurria, eta, bueno, inguruko arazoetan inplikatzea gustatzen zaiona. Baina, bueno, eta bururatzen zaio, gurasoi laguntzeko, nola egin dezaken da bat, klaro, ume bat da. Eta ume batek nekez konpondu nahi izaten dituzte batzutan etxeko arazoa, baina umeak dira eta askotan, hobe beharrez egiten dituen gauzak, egoerak enredatzen bukatzen du, eta ia beti bukatzen du, edo zigortuta. Orduan dan eskato bat, asko gertatzen zaien bezala, behar uste du mundua bere kontra dago. Eta bere mundua da, gurasoak, eskolako handerein eta irakasle batzuk bereziki, eta gero lagunak. Porque neskatu hau da oso lagunen laguna, baina oso etxaien etxaia. Orduan, ondo hartzen ditunak oso ondo hartzen ditu, baina gaizki hartzen ditunak da oso gaizki. Eta, bueno, azkenean ikuste dagoela, personaje baten bibentzia, abentura batzutan murgilduta, eta, bueno, izaera baten kontakizuna, ez? Nek ezaugarri batzuk atea ditut, esan ez da, neska kementsua da, baina oso buru gogorra, oso bihotzonekoa da, baina enredatzaia aldi berean, lagunen laguna, esan duten bezala, baina etxaien oso etxaia, iniziatiba handikoa, baina ez da bat ere esanekoa, beti laguntzeko pronto dagun horietakoa, baina baita ere agintzea asko gustatzen zaiena. Eta, bueno, nik uste pixka bat liderantzeko bat, ez, pixka bat bere inguruan, eta holako gai gertatzen zaien bezala, aldekoak eta kontrakoak izaten dituzte neurri berean. Eta, bueno, azkenean saiatu nahi zena da, gaur egungo historia bat kontatzen, ez, oso egunekoa da, krisia aipatu dut, eta hori nahikoa nabarmena da, eta liburu honetan ere antzematen da, eta, bueno, ume baten ikuspegitik egoera guztia. Eta, bueno, ni ez nahi zen oso enredatzaile izan, pentsatu nuen marrazkilean, ezagit patxe enredatzaile izan da, aurpegia alako eskera du, edo.